Gaur goizean, hainbat gizarte erakunde eta herritar bildu gara Diputazioaren aurrean, kalean bizi diren pertsonen egoera salatzeko eta administrazioei neurri eraginkorrak eskatzeko. Iruñeko udalaren arabera, gaur egun 150 eta 200 pertsona artean bizi dira kalean. Hala ere, ez dago zentsu ofizialik eta beraz, datu hori ezin da egiaztatu. Horrek erakusten du administrazioek ez dutela egoera hau behar bezala neurtu eta neurri batean errealitatea ezkutatu nahi izan dutela orain arte. Baliabide publiko gehienak beteta daude eta negua iristear dago. Kalean bizi direnek ez dute etxebizitzarik, ez elikadurarik, ez da arreta sozialik ere bermatuta. Eta gure ustez egoera hau ez da saihestezina, ez da ezinbestekoa, erabaki politikoen ondorio zuzena da. Nafarroako gobernuak berehala hartu behar du ardura, kalean bizi diren pertsona guztiei urte osoan etxebizitza eta elikadura bermatzeko. Iruñeko udalak berriz, erroldatzea eta gizarte zerbitzuen arreta oinarrizkoa ziurtatu behar ditu. Eskubide horiek guztientzat errealitate izan daitezen. Ez da, gure ustez, kalitate kontua, justizia sozialaren eta duintasunaren auzia baizik.